Baina hemen gauden guztiok balore batzuk partekatzen ditugu. Lehenengo humanista gera. Guretzat importantena pertsona da. Manuel de Irujok esaten zuen, pertsonaren eskubideak oinarri bezala hartzen duen abertzaletasuna demokrazia dela. Hori da gure proiektua. Baina baitere Manuel de Irujok esaten zuen, eta berria eraiki nahi duenak pertsonen eskubideak urratuz, hori fascista hutsa da. Eta salatu nahi dut, Xabierren kontrako erasori egin dutenak, gaur goizean ibilaldian saiatu izan dira, Inigo Urkullu eta Jose Luis Bilbao jotzen. Eren egun, autobusa erreziguten, Gasteizen, Mikel Arregi eta Patxi Ligoraz ikusten ditut gaur hemen, Andoainen ere izan dituzue azken ordu hauetan erasoak. Hori bultzatzen dutenak ez dira abertzaleak. Beraien proiektua totalitarioa da. Eta Manuel de Irujok esan zuen bezala, aberria eraiki nahi duenak pertsonen eskubideak errespetatu gabe, hori fascista hutsa da. Eta hau ez dugu sekula ahaztu behar.